pixka bat. Entzuten ari garena, RIP taldea. Postal bat eta ura. Restatu fregona. Gasua lepo betetzen dugu eta postala jartzen dugu. Golpetxo bat eman eta bildur gabe buelta eman. Eta magia eginda dago. Gaur ez da magia, zientzia da. Hau beti ateratzen da, Musu bat. Hala ere, etorri. Beste gauzatxo bat egingo dugu. Jarri hor, maestra, oso ondo. Horri normal bat hartu eta erditik tolestatu. Horrela. Honei laurdena eman. Hemengo punta hau, beste puntarekin topeatu. Horrela, Ez beraino, iristen dan lekuraino. Horrela. Eta hau, berriz ere tolestatu, beste marra bilatuz. Horrela. Bai, kukurutxo baten antzekoa geratu behar zaigu gauza. Ba orain, aita edo amarekin guraintzak hartu, eta bat, bi, hemen gutxi gora bera, 3-4 zentimetrotan, 5 berdin du, mosketa bat egin. Jode, nola dauden guraintz hauek. Eta begira zer den geratzen zaiguna, Hau da, begira. Borobil bat. Hau da gaurko trukoa. Mila esker, musu handi bat eta bihar arte. Agur!